Jainkoak egun on deizula adiskide. Gaur 7. Pasko igandea. Kristoren piztueraren esanahia adierazten duen gertakaria gogoratzen du Eliz elkarteak. Jesus piztuaren goratzea. Aitarengan aintza betea izatea. Horixe izan da Kristoren igokundea, garaipena. Poskira bereziz ospatzen dugu jai hau. Garaipen hortan, guri ere parte izatea eman nahi digulako jainkoak. Aitarekin eta elkarrekin adiskidetu gaitu Kristok. Kristau elkarteko kide izatea ematen diguten 3 sakramentuak aipatu nizkizun joan zen igandean. Bataioa, sendotza, eukaristia. Konpromiso serioa hartzen du bataiatuak hortako. Kristoren antzekoa izatea. Baina zer gertatzen zaio konpromiso hori ahaztu eta Jesusen jarraibidetik aldentzean. Betiko eteten ote du Kristorekiko elkartasuna eta ondorioz jainkoarekiko harremana. Tamalez, inkoherentziaz josia dago gizakiaren bizitza, kristauarena ere bai. Inkoherentzia horren ondorioa da pekatua, jainkoarekiko eta Kristorekiko harremana etetea. Bataiatzean hasitako bidera itzultzeko egokirari gabe gelditzen ote da kristaua pekatu egitean. Ez horixe. Eliz elkarteak hasiera-hasieratik daki jainkoak eskaintzen duela egokira hori. Jesus entzun besterik ez dago. Pekatariei dei egitera etorria naiz zioen. Barkatua dituzu pekatuak, ziotzen baztertuei. Barkatu gure zorrak, errezatzen irakatsi zigun. Aita, barka ezaiezu, eskatu zion bere hiltzailentzat. Bere jardueran agerian jarri zuen Jesusek jainkoaren naia, urrutiratua berriro bere adiskide egitea, salbatzea. Hortako pekataria kondenatu ez, baizik jarrera aldatzera deitzen du, konbertitzera. Jainkoa arbuiaturik bere burua jainko bakar bihurtzea da gizakiaren pekatua. Jainkoarekiko harremana etetea, horren ondorio dira egintza gaizto eta ondatzaileak. Jainkoa arbuiatzean lagun urkoa ere arbuiatzen baitu. Jesusek aldiz azkeneraino onartu zuen jainkoa eta haren asmoa. Baita horrek heriotza zekarkiokela jakinik ere. Ez zuen eten jainkoarekiko harremana. Eta jarrera horri gizon emakumen izenean eutsi ziolako jainkoaren adiskidetasunerako atea ireki zigun. Pentsa, adiskide, zein garrantzitsu den Jesusek iritsitako hori agerian jartzen duen sakramentua. Penitentzia edo adiskidetze sakramentua. Adiskidetze hori agerian jartzeko eginkizuna eman zien ikaslei Jesusek, bai hil aurretik hau esatean, benetan diotsuet, zuek mundu hontan lotua, zeruan ere lotua geldituko da, eta zuen mundu hontan askatua, zeruan ere askatua geldituko da. Eta piztu ondoren beste hau, har ezazue Espiritu Santua. Zuek pekatuak barkatzen diziezuenei, barkatu egingo dizie jainkoak. Eta zue barkamena ukatzen diezuenei, ukatu egingo die. Berehala hasi zen Eliz elkartea Jesusek emandako eginkizuna, pekatua barkatzekoa, penitentzia betetzen. 2. mendearen erdialdekoa dira horri buruzko lehen dokumentuak. Penitentziako sakramentua ez da beti modu berean ospatu. 4. mende arte, hilketa, adulterioa edota apostasia hartzen zituzten pekatu nagusitzat. Horien barkamena iristeko era oso zorrotzean prestatu behar zuen pekatariak. Arduradunaren aurrean pekatu aitorturik, aldi baterako elkartetik kanpora gelditzen zen. Aldaketarako ibilbide serioa
egiteko. Bataioan hasitako bidera itzultzeko prestegoela erakustean, elkartearen aurrean aurkeztu behar zuen, Pasko jai bezperetan, eta gotzainak, eskua buru gainean ezarriz, elkartean onartzen zuen, horrela diraziz, jainkoak ere barkatzen ziola. Ospakizun honi, bigarren bataio ere esaten zioten, eta bizitzan behin ospazitekeen. Ondoren ere bizitza zorrotza eraman behar izaten zuen pekatari izanak. Kristau askok heriotzako ordu arte atzeratzen zuen penitentzia. 7. mendean, zorroztasun hori leuntzen hasi ziren, batez ere Britaniar uhartetatik Europara etorritako misiolarien eraginez. Bizitzan behin besterik ezin zuten ospatu, garai batean. Baina orduan hasi ziren maizago ospatzen. Eta aitortzeari, konfesioari, garrantzi berezia emanez. Gotzainak ez ezik, apaizak ere, eman zezaiokeen barkamena pekatariari. 1915 Letrango kontzilioak penitentzia urtean behin bederen ospatu beharra ezarri zuen. Hurrengo mendetan, aitortza maizago egiteko ohitura nagusitu zen. Eta Trentroko kontzilioak, 16. mendean, indartu egin zuen ohitura hori. Gerora, 20. mendean, Vatikanoko 2. kontzilioak jainkoarekin adiskidetzea azpimarratu zuen penitentziari adiskidetzeko sakramentua deituz. Gaur egun bakarka ospatzeaz batera, ohiko bihurtu da elkarteko ospakizuna ere, jai nagusi bezperetan, elkartea bildurik, jainkoaren hitza elkarrekin entzunik, Kristau bakoitza bere pekatua aitortu eta barkamenaren seinale hartzen du. Bai, konsolagarria, jainkoaren barkamen besarkada ospatzeko, Eliz elkarteak egiten duen sakramentu hau. Ezin utzi, aipatu gabe, beste sakramentu konsolagarri bat ere, gaixoen oliadura. Jesuse bezala elkarteak ere arreta handia du gaixoarekiko. Jainkoa hurbil eta adiskide duela ikusarazten dio. Berri ona zabaltzera bidaltzean, hau egin duzien Jesusek, senda itzazue gaixoak. Jesusen agindua betetzeko, Santiagoren gutunak hau dio. Norbait gaixo dagoela, deitu arduradunei. Otoitz egin eta jaunaren izenean olioz igurtzi dezaten gaixoa. Fedez egindako otoitzak, osasuna emango dio eta pekatua barkatuko. Ona, adiskide, jainkoaren onginaia erakusten diguten seinaleak. Uste eta eskerronez ospatu beharreko sakramentuak. Izan igande ona, hurren arte.